aurrekontuak egiterako orduan lehenengo harri batekin topatzen gara. Eta lehenengo harri hori da, ba, Euskal Herritarrok erabaki ez dugun egonkortasun legea inposatzen zaigula, eta egonkortasun lege horrek guztiz baldintzatzen ditu aurrekontuak. Bai? Eta horrek ondo, eragin zuzena izango du, bai epe motzera eta bai epe luzera. Eta horren aurrean, zer da plantatzen duguna, bai ja, daukagun egoera eta egoeratik abiatuta, ba, burujabetza ariketa praktikoak ematen hastea ba, momentu honetatik. Eta horrek ze suposatzen du? Ba, horrek, ariketa praktiko horrek suposatzen du, ba, zorpetzari dagokionean, ba, egonkortasun legearen ba, berrikuspen unilaterala egitea, baina hemengo erakundeak guztiak batera, elkarrekin, irakurketa propioa egitea, eta irakurketa hori behin onartu ondoren, ba, zorpetzari dagokion erabakiak hartzea. Bai? Eta horrek suposatzen du, fiskalitatean beste planteamendu bat egitea, beste politika fiskal batzuk implementatzea, eta hori horrek emaitzak ematen ez dituen bitartean, ba, guk daukagun zorpetze realitatea estatuarekin nola ez duen zerikusirik, ba, zorpetzeko margen bat ahalbidetzea. Gero ere, horrekin lotuta, ikusten dugu kupoaren inguruan hausnarketa baten beharra daukagula, hor ikusten dugu, ba, Espainiako estatuko zorpetzeak ekarri digula, ba, gure erakundeek ia bikoitza ordaindu behar izatea kupoari dagokionean, hau da, 800 milioi eurotik, ba, 1.400 eurotara pasako litzateke, hori EAeri dagokionean, orduan, bai ikusten dugu, bai, konbenioaz hitz egiten dugunean, bai, hau da, kontzertu bezala ezagutzen dena EAen da konbenio bezala ezagutzen dena Nafarroan, hor, irakurketa propio bat, ere egin beharko genukela elkarrekin erakundeen artean, eta ba, horren arabera ba, neurriak hartu, ez? Ba, estatu adibidez eta azkaitezke lehenengo urratz bezala, ba, estatu espainialeko zor publikoaren igoeraren ondorioz eman den kupoaren igoera eta estatuko ba, indar armatuen eta koroaren aurrekontua ordaintzeko dagokigun zatia ba, deskontatzeko aukera lantzen astetik. Gero, ikusten dugu ere, ba, Europak eta Madrilek inposatutako reformak, ba, hor sartzen dira guztiak, ez? Tokiko administrazioen reforma, LOMCE, kutxe legea eta abar, horrek ere ontori oso latzak usten ari dela. Eta bai pentsatzen dugu, alde batetik hor, erabaki politikoak hartu behar direla erreforma hoiei aurre egiteko, baina erreforma hoiei aurre egiteko ere aurrekontuetan diru lerroak sart daitezkela eta sartu behar direla, ba, erreforma hoiek gure herritarrengan eta gure herriarengan eraginik ez izateko.